Arratsaldeon. Amona goizanek kontatu didanez, gaurko ipuina ere monstruen ingurukoa da. Ea ba, zer den oraingoan. Monstro arroxa. Ipuin hau, noizbait, monstro arroxa sentitu diren lagun guztiei eskainia da. Ea ba, zer den monstro arroxa izatea. Jai aurretik, dagoeneko, besteak ez bezalakoa zen monstro arroxa. Desberdina zen. Arroxa zen, eta beste guztiak zuriak. Monstro arroxa handia zen, eta gainontzekoak txikiak. Edozein muskeria zela eta barre egiten zuen monstro arroxak. Baina beste, bere moko luzeak galarazi egiten zien irribarre egitea. Bizi ziren lekuan dena zuria zen. Zerua estaltzen zuen hodei zuri erraldoi bat zegoen. Etxeak zuriak ziren, baita zuhaitzak ere. Eta lurra ere zuri-zuria. Izkutaketatan jolasten zuten bakoitzean, monstro arroxa galdu egiten zuen, segituan aurkitzen zuten. Eta zuhaitzetara igotzen zenean, lurrera erortzen zen segituan. Handiegia zen. Gaua iristean, bakoitza bere etxera joaten zen lotara. Baina monstro arroxa handiegia zen bere etxetxoan sartzeko. Eta horregatik, etxea besotan hartuta egiten zuen lo, lurrean etzanda. Eta beste leku batzuk aurkitzearekin egiten zuen amets. Harik eta egun batean ausartu zen arte. Pentsatu zuen, banoa hemendik beste leku polit baten bila. Eta atzean utzi zituen, hodei zuri erraldoia, eta zuhaitz zuriak, eta etxe zuriak, eta baita beste pertsona txiki zuri guztiak ere. Bano hemendik! Monstro arroxa mendiak zeharkatu zituen bizikletaz. Eta paperezko itsasontzi batean itsasotik ibili zen. Bestaldera heldu zenean, buruan ipini zuen, kapela modura, eta basamortua zeharkatu zuen. Bertan, ohitura zen, egunez lo egitea, eta gauez berriz kantari ibiltzea. Eta joan ziren egun asko, eta gau asko, eta egun asko, eta gau asko. Eguzkia ikus ziteken leku batera iritsi zen arte. Beste batzuetan euria egiten zuen, eta beste batzuetan hortzadarra ateratzen zen. Leku hartan ezagutu zuen jende berria, benetan berezia. Pilota piztia, oinez beharrean, biraka joaten zen leku guztietara. Txori horia, gaizen, egan egin eta besti ikaragarri politak abesteko. Hiru begiko igela. Jauzi egiten zuenero, guztia ikusten zuen, kuskusero hutsa zen. Eta monstro urdina. Hain zituen beso luzeak, bere besarkadak munduko berenak zirela. Egun oso egoten ziren barrez eta jolasean. Eta gauez, lotara joaten ziren, bakoitza, bere etxean. Monstro arroxa leku honetan geratu zen bizitzen. Eta irribarre egiteari ez zion sekula utzi. Monstro arroxaren laguntxo berriak ikusita, gogoratu naiz, zuek ere ziur askotan pentsatzen duzuela zuen lagunengan, ezta? Eta zergatik ez dugu gaur egiten gure lagunen marrazki bat. Ni animatuko naiz. Zuek ere nahi baduzue, animatu eta gurekin partekatu. Muxu potolo pila bat, eta beste bat arte.